txapelduna. Txirri, mirri eta txiribiton adiskide maiteo. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak zera jakinarazten dizue. Gaur gure sailak andereño bat bidaliko du Altzapurrura. Zue kultura orokorreko azterketa bat egiteko. Luzaroan alako duintasunez eraman dituzuen sudur gorri horiek galdu nahi ez badituzue, azterketa gainditu beharko duzue. Asko ikasi beraz eta zorte on. Adeitasunez, Hezkuntza Sailburua, Miguel Artaburuarena. Hau da mezua bidali dutena Hezkuntza Sailetik. Orain txekarri du postariak, bai, eta txirri, mirri eta txiribitonen bila ibili da, baina atzaudenez nik irakurtza erabaki dut. Eta aste santuko oporrak horrari ziren prestatzen hirukotea, sutsuki, eta hau da tristura hartu behar dutena orain. Batipat mirri eta txiribitonek, hain dira traketxak. Eta zer egingo dut? Emango diet, ala puskatu egingo dut. Ez dakit. Momentuz, gorde egingo dut. Izan ere, nik beraiek abestea nahiko nuke, eta kantuan egiteko pozik egon behar dute, eta hau ematen badiet triste jarriko dira. Beraz, momentuz gorde egingo dugu. Eta, etor daitezen animoso deitzen badiegu zer moduz. Nik bat bita iru esan dakoan dei egingo dugu. Tira, 1, 2 eta 3. Txirri! Kaixo denoi! Kaixo politia, kaixo lagunok! Aizu, ez dakizue, ze pozik gatozen gaur. Mira, irriki bizian gatoz, ja, oporretarako gauza prestakuntza guztiak egin ditugu. Eta aste santua iritsi bezile izter, ziztu bizian ospa egingo dugu hemendik lurralde exotikoak bisitatzera. Oizo, badakizune hau jango garen, munduko leguri politzenera. Ondartza handiak, urgarbi gardenak, palmondoak, kokoteroak. Zein herrialdetara joan behar duzu da, Kubara? Kubara? Oñatira! Mirri, meserez, oñatin etzego kondartzarik, mirri. Orduan, badakit, orduan estrangeria aldea joan gaituk. Bai, oso urrutira, glamur handiko leku batera, horixe. Zetokitara, Hollywoota? Ez neska, San Prudentzio! San Prudentzio, mirri, baina memelokeria besterik ez dituk esaten motel. Bai? Orduan niri ideiak horren aldrebeixa baldin badina, bera, hemen txebertan geratuko gaituk. Hemen txebertan. Arrasaten. Hemen pasako itxkiu oporrak. Ez da leku txarra, ez da? Oso leku esotiko da gaina. Eta badik beste izen bat, esotiko baino gehiago esoterikoa. Mondragoe. Txiribitonez, Mondragoeko dragoia garai bateko historik zaharrak ditukoek. Oin, akabatu dituko lakoak. Bai, baina leku. Berezia, Dragoirik ez, ere zuerik ez, baina lantegi handiak, Arizmendegi Arrietaren kooperatibak, eta gainera, hemen giratuta behar bada, aspaldiko gure lagun xar batekin topo ingo dugu, Jose Mondragonekin. Egia, Jose Mondragon, egia da. Ai, sisi, ai, no? Jose Mondragonek dauko katua borgala, Geudean bezta bota monona, ai bere dargala. Ai, sisi, ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txuria no. Berroketa mar erralde Zerbait gutxiago, erratako pixueta monona pixaturik dao. Ai, sisi, ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txuria no.
patuta monona, andabil mutila. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txotxurria no. Surmitzeta belarrixak ondo gordetako. Auzoko gentientza monona, San Cristobaletako. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txotxurria no. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko. Oso ongi, Zorionak, dotorea kanta oso bolita geratu zaizue. Bai, eta lagun hauei ere izugarri gustatu zaie gaina zoriontzera, etorri dira, bai? Bai, estimatzekoa da. Estimatzekoa eta, nola, ze izen dituzu ez zuek? Ja? Gorka eta? Jone. Gorka eta Jone. Aixue. Eta zertara bekarri dituzue baloi hauek? Bai, izan ere futbolean egin behar dugu, penalti txapelketa egin behar dugu. Zuek jolastu nahi alduzue gurekin? Gu beti preste, jolasteko batez ere, beti prest. Ez alda horrela, txirripiton? Zer diok txirripiton? Openaz, ikusita dago hemen, hobe dela fin da serie biltzen, bestela guri bizia, arrisku horrian dago, Morreskolakoa. Mirrita txiribiton biurri galanta zarete begira. Hemen jarraitzen badugu, dena hankazkora jarriko du. Beraz, hobe dugu hemendik alde egitea, eta gure lagun hauek bakean jolasean ustea. Baina, nik penalti bat bota nahi diate, penalti bat bota nahi, eta, txiribiton atezain, eta denga! Golitzela, sartu behar zioat, golitzela, eskuadratik. Txomina, ez alaiz konturatzen, Mirri, txiribiton nolako gizon puska den, ateak baino handiagoa data. Nondi arraio sartuko dio baloia? Hortan arrazoi, triparekin bakarrik ate osoa betetzen dik. Eta buru pusketa hori ere? Bira, Mirri eta txibiton, zuen arazo tekniko-taktikoa konpontzen dituzen bitartean, alde egin dezagun, eta utzi ditzagun hemen gure lagunak, beren abilezia denoi erakusten. Ados! Gero arte politiak! Bazen! Go! Ze traketxa diren gure lagun hauek, Aizu bikote baino guk orain, jolasean egiteko. Zuen gurasoak behar ditugu, dei ingo aldiegu. Ira, deitu. Ama! Ara. Kaixo, lagunok. Zea, penaltiak jaurti behar dituzuela entzun dut. Nahi alduzuenik epaile lanak egitea? Bai? Mila esker, baz gaitezen ba. Beno, bai, baina, zuk ikusi aldituzu hauen gurasoak. Ez di izango ba, hor aldagaletan ikusituan bi emakume, bata hile hori duna, hile luzeakin, da besteak, zea, perretxiko antzeko badaukamen goian. Ez da izango. Oiek dira? Ba, hile gorri duen emakume bat? Bai. Bai, oiek dira. Ja, ba, ozenki deitu beharko dituzu orduan. Deitu. Ama! Ja, dato zen? Ba, hemen dato. Hemen dira. Mari Jose, entzun behar direnak, Perretxikua, hau bera da perretxikua latza. Haundila baina, onto beltzoitakoa. Bueno, Mari Jose esan dut, duzula izena ala da, ezta? Nik ez dizut zure buru aurkezten utzi, zuzenian, deitu izut. Eta hemen duzuen hau, Amaia, kaixo Amaia. Aizue, zuek futbolean inoiz jardun altzarete. Amaia, zuetzara jokalari profesionala izango, ezta? No, bestela denak sartuzke horrek ere ez du graziarik. Bueno, denak pronto baldin bagaude, jolasean hasiko gara. Guazen? Txapelketa honetara, penalti txapelketara. Guazen? Tira. Bueno, abikote hasiko zaigu jokoan, eta Jone hasiko da. Prestal zaude, Jone? Oso ondo. Hasi ba nahi duzunean, tira! Tira. Animatu ingo ditugu, lehenengoa gola barrura! Kontatu gurekin, Tira, Mari Jose! Bigarrena, ama kanpora! Ia hirugarren baloi hau. Ia, Jone. Epa, kanpora! Ia amak, poliki lasa... Opa! Bigarren gola! Oso ondo! Epa! Bi momentuz! Aupa, macho! Bueno, kanpora punta, justu baino. Ia, Jone!
gorka! Oso ongi, Gorka! Oso ondo! Kontatu gurekin, barrua! Horre balio du, barrua geratu da. Balio du. Bai, hoxe. Oso ondo! Hori eta garrarekoa, iru! Haupa, gorka! Hartu behar duzun denbora, lasai. Kanpora. Lasai, denbora dauka. Ja, Maia. Oso ondo! Lau! Bikain, Gorka! Seigarrena! Oso ongi! Oso ondo! Gorka ez da iristen saskira. Haupa, gorka! Beste! Beste oparitu die, oso eskuzabala zara Gorka, oso ondo. Behin irabazten joan esplosibo, Ba, oso ongi, sartu dituzte, 6, ez da? Txola ondigo bedikotearen zotele, taksatuzten irekin, berazte. Beira nator. Zatozte. Oso ongi jardun zarete, Bikain, zatoz, Amaia, zatozona, Amaia, bai, zatoz. Oso ongi jardun zarete, Profesionala dirudizute, da? Bai, hoxe. Bai, hor, izango ziren futbol taldetako zuzendariak begira, eta fitxatuko zaituzte ziur naiz. Bueno, ba, Lurrupin, hemen dituzu oroigarriak, ez da? Oroigarria, gorkantzat. Oroigarria, joanentzat. Hoxe. Eta Amaia eta Gorkarentzat. Oso ongi. Ba, lagunak eskarrik asko etorri zaretelako menduzuen txalorik politena, eta beste bat arte. Agur! Hala, agur. Zatoz nirekin. Isiar, gaur sorpresatxo bat daukat denontzat. Ia, txirri, mirri eta txiribiton adiskide maiteok. Baina, hori nirea da, ha? Poltsikotik erori zait? Barkatu, baina nik eskutitzau lurrean aurkitu dut, Isiar. Da zuretzat ez da, hau da txirri, mirri eta txiribitonen dako. Badakit, baina ez da orain irakurtza komeni. Ez? Ez? Orain ez? Noiz ba? Ba, ez da komeni inok entzundare. Ea. Zer ez da komeni Isiar andereñoa? Ezerrez, Lurrupinen txorakeriak. Badaukat eskutitza, tiki-tiki-tak-tak-tak-ta, mirri artista. Txirri mirri eta txiribiton, adiskide maiteo. Eusko, jaularitzengo, eskuntza zailak, txera, Wow! Eusko zaileko hizkuntza jaurariketak bializigu. Importantea gaitxu gero, Opera! Zera da, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza zailak, ez Eusko... Igualdu. Jaurlariketak. Nahi duzue, irakurtzen jarraitzea. Nahi duzue? Bai, noski. Ja. Txerri mir eta txibiton adiskide maiteok. Eusko Jaurlariketa... Utzi dak eta nik irakurriko diat. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza zailak zera jakinarazten dizue. Gaur gure zailak andereño bat bidaliko du altzaporrura, zuei kultura orokorreko azterketa egiteko. Hala, luzaroan alako duintasunaz eraman dituzuen sudur gorri hoiek galdu nahi ezpadituzue, azterketa gainditu beharko duzue. Asko ikasi beraz eta zorteon. Adeitasunez, hezkuntza sailburua, Miguel Artaburuarena. Artaburu, alakoa main. Azterketa bat, gaur bertan, orantxe ulertzen dut Isiar zure urduritasunak. Urduritasuna, ez dakiz zergatik, ni prest nago eta ziur nago lagunok horrezko matrikulaterako dugula zera azterketa honetan, ez da? Ba, nire ziur nago, gaindituko duzuela eta oso erraz gainera, Bai, eta ni ere ziur nago, zuen sudur gorri potxokoiek toki berean geldituko direla. Aiene, txibiton, aiene. Tira, ez, againar, gauza dut, dikira, andereño hori etorri bitartean, denbora pixka bat egon eukiko dugunez, guazen zera, ikasgaiak pixkat errepasatzera. Guazen, bizkor, gero arte, tira, guazen.
Arratzaldeon, adizkideok, neska eta mutilok. Gaur arratzaldean, izugarrizko ariketak ditugu prestatuak. Arratzaldeon, etorri. Ama, etorri naiz da, Jaun Andreok, esaten izten bezala. Ama, etorri naiz da, Nahikoa da, hemen, hitz egiten duen bakarra, ni naiz. Entratu zea, hemen, orain, hitz egiten duen bakarra, bera dela. Hala, entratu da. Ulertu duzu, eta? Baina, Jose Lontxo, baina. Jose Lontxo etorri ona, estenar dira, oraintxe bertan. Eta jarri eskua horrela. Hori da. Eta orain, Montxo zu, etorri ona. Ni? Bai. Jarri eskua horrela. Hori da. Ja! Ez, jarri eskua, mesedez. Ja! Nahikoa da, jarri eskua. Ba, Hori da. orain zure txanda. Gari! Berriz? Jose Lontxo, ez. Begira. Gari! Jarri kendo, zure txanda. Gari! Jose Lontxo, ez! Begira, Orain, begiratu gabe. Gari! Begiratu gabe. Orain, begiratu gabe. Gari! Baina enteratzen! Atoz, esango dizut nola egin behar duzu. Gari! Ja. Montxo. Baina, zer egin behar duzu? Berehala nator eta goitik bera txikitoko dut. Jose Lontxo, Montxo etortzen denean, hemen harrapatzen bazaitu, txiki ingo zaitu. Beraz, nunbait azkar eskutatu behar duzu. Venga, azkar nunbaiten, badakit zer egingo dugun. Begira, Montxo, Jose Lontxo, hemen, oial honen azpian sartuko zara. Azkar, hori da. Montxo torri baino lehen, primeran, sar zaite, oial honen azpian, oso ondo. Eta hori bai, zue guztion laguntza behar dut. Montxo etortzen denean, etzaiozute esan, Jose Lontxo, hemen azpian dagoenik. Esango diogu plazara joan dela. Ados, bai? Ikusiko dute zein ondo pasako dugun. Nun dago Jose Lontxo? Montxo, Jose Lontxo joan eginda. Junin da? Bai, beldurrezan eta joan eginda. Bai, junin da? Eta nola junda? Plazara joan da, Montxo. Eta zeingo de bitartean. Bueno, Montxo, lasai, egon zaite, zeni ziur nago, Jose Lontxo berehala etorriko dela. Bai. Beraz, bitartean, ze iruditzen zaizu, honako besaulki honetan, eseritzen bazara? Besaurki bat. Hori da? Haze polita. Ikusten? Zeriko naiz. Noski? Zeriko naiz, ez da? Zeriko naiz. Hori da, primera. Montxo, baina zer ari zara lurre barrena motel? Dakit hemenengo eta... Besaulkiaren gainean eseri bat duzu. Venga, aurrera. Zeriko naiz. Hori da. Ikusten? Primera. Baina, Montxo, baina zer ari zara berriro lurre barrena? Dakit, baina... Ni hemenengoen eta... Gezurra dirudi, eseri zaite behingo. Zeriko naiz? Ba, Zeriko naiz. hori da? Primera, ikusten? Logurea. Ez, oain ez da siesta botatzeko botaia, Montxo? Baina... Montxo, baina berriro ere lurre barrena. Baina ez da posible. Erraroa dauka hemen. Ez, hemen ez dago ezer arrarorik, ez da? Ez dago Jose zer. Lontxo eta... Zer. Ai! Ni etxea noa da... Montxo, lasai, begira. Gaur arratzaldean benetan urduri ikusten zaitut. Beraz, gauza bat egingo dugu.
Ze iruditzen zaizu musika pixka bat jartzen badugu, Musika bat. nik aldizkari bat ekarriko dizut, Bai. eta zu bitartean besaulkian eseri, ea horrela lasaitzen zaren. Eta gero etorriko da Jose Lontxo eta... Eta etortzen denean, festa pakean. Eseriko naiz. Eseriko naiz? Bale, eseriko naiz. Ai... Merienda. Ze ondo. Nanien. Ai... Gozez nago. Osuna da. Osuna. Ahí Ai! Eta Jose Lontxo, torriko da eta... gehiago bai, mesedez. Bueno, Montxo hementxe daukagu aldizkaria, beraz orain bai, lasaitu zaitezke. Aldizkari bat eskerrik asko. Gusten, primera? Ai! Se más aplastarit, Baina, Montxo! Montxo, ez dizut ezer egin? Genio txarra. Eta Jose Lontxo eta etorri gainik. Arrapatuko dut! Eta gero... Ikusiko du, Jose Lontxo ikusiko du! Arrapatuko... Arrapam! Arrapapam! Arrapapam! Montxo, zer gertatzen da? Bat, bi, Eta bi, noski? eta hiru. Nola hiru, ez da posible. Txai. Zaila zaite berriro. Berriz. Bat, eta bi, Bi, hori da? Montxo, zer? Zer gertatzen da? Zer? hiru esku ditu dala. Baina ez, Montxo, ez da posible. Ikusi ditut, Bira, konta dezagun. Bat, eta bi, eta hiru eta lau. Eta lau beste bat! Ez. Beste bat! ea lagunok Beste zenbat bat! esku ditugu guztiok. Bi, noski, begira, bat, eta bi. Eta eta... Bi, Montxo, bi bakarrik. Beraz, mesedez, eseri zaite eta lasaitu zaite bengoz. Eseriko naiz. Noski? Eseriko naiz? Bai! Ai, Jose Dira? Lontxo etorriko da. Jose Lontxo etortzen denean, ikusiko izan dugu. dezagun festa pakean, mesedez. Ez egin kilimak, mesedez? Montxo, nik ez dizkizut kilimarik egiten. Klimak! Jose Lontxaratu Kilimak ez egiteko motel! Baina, Montxo, ni ez naizela. Nola esan behar da? Ai! Montxo, hau ez da zuk usten duzuna, Hemen badago norbait. Ez, ez da? Bai! Ez! Bai! Ez ez, Montxo, hori zure Nola ibilpenak ez? besterik ez dira. Eta nor da hori? Jose Lontxo, Montxo, kontu izan zazu mesedez. Atoz ona, Jose Lontxo. Montxo, zer egin behar duzu? Atoz ona, Kontu Jose Lontxo. Lontxorekin. Baina, Montxo... Atoz eta ikusiko duzu. Kontu, Jose Lontxo. Kontu, Ze susto hartu duten mirri eta txiribit honek. Azterketa bat, justu, aste sanduko oporrak baino lehen. Bai, neska, kolpe latza. Eta zu, ze tentu txarreko gizona zaren. Ni? Baina nik orain iziar zer egin dut, zu azer egoteko, Polina. Ba, esan dizutez irakurtzeko, eta zu, kasurik ez. Nik ez dut irakurri, azkenean txirrik irakurri du. Baina, tira, zera, hauek azterketa bukatuta gero oporretan joango dira. Lasai, ni gainera dagoeneko, ondarruko arrantzaleen gonbitea jaso dut. Bai? Zertarako? Basea, beraiekin finisterrea juteko, itzela izango da iziar, egunez, sukaldari lanak egingo ditut. Eta gauean,
izarrak irtetzen direnean, trompeta kontzertuak eskainiko ditut. Zeinen ongi. Ba, ni Urbasara noa kuadrillakoekin mendira kanpina egitera. Urbasa de masa, ingurune berde zoragarria. Bai, gozada bat, bai. Oso, gainera, bertan mendiak, zuaitzak denetari dago, Txanek ez bezala nik gauzoiek ditu gogoko. Txan? Txan esan duzula, eta nora joango da Txan ba? Ez aldakizu nora joan den. Ez. Tira, ia asmatzen duzu. Ia, lagundu, Ez dago zuaitzik, ez dago urik, gauean sekulako hotza egiten du, eta egunez itzalezko beroa. Ia, Zer da? Gauean hotza, egunez bero... Badakit, Gasteizen dago, Siberia Gasteizen. Ez, gizona, basamortuan dago, Saharako basamortuan. Txop. Ei, salam aleikum. Aleikum salam. Hoi da, ganbeluak, dunak, basamortuak. Hoi da, asmatu ez dute, Saharan nao. Sahara hoe jende jatorra eta herri zoragarria. Bueno, sesangoet, Euskal Herrian aski ezaguna dia. Lagun mina ditugu eta, adibidez, lagun pilo bat ditu. Eta bere beti berdin astu diaten. Txan, lau iskinaren jokua egingo aldiguzu. Beitu, zuentzako eta haientzako lau iskinaren jokua. Alde batetik, zapi xuria. Eta bestaldetik, bi esku. Beitu, Zapi xuria, eskumuturrean sartzen dugu argita garbi. Beko iskina, barrun sartzen dugu. Eta goiko iskina, berdina. Ez dial ikusten. Bueno, lekuko gisa, beko iskina atako dugu, eta goiko iskina. Ondo? Oain naski ondo ikusten da. Lau iskin, baina horietako bat... Erregla dugu, behitxo, Eta oain, laguntxo, lau iskinetatik bat erretzen balin badegu, zenbat iskin galitzen zaizkigu? Hoi da, iru. Zuek, gutxena ingeniero psikoten nigua, Ready? Hoi da. Beitu, beko iskina, sartu. Goiko iskina, sartu. Eta orain, hauts magikoak. Itxoin, nutzi ditut, hemen txaitut. Saharako, basomortuko, ondar magikoa. Bat, bi, eta iru. Artxila, motxila. Eta, jontxo, zapia hoendikan, hemen dago, baina detaile txiki bat. Zapia daukat. Iskin bat, bigarren iskina, hirugarren iskina, eta laugarren izkina. Hai! Eskerrik asko! Zer gertatzen da? Lau iskin ditu, Bai. Errepikatzea. Jontxo, presupuestatiko espaindeu aspaldi, baina nola zoragarria zarete, errepikatuko du, beitu, Zapia eskumutorrean sartu, beko iskina sartu, goiko iskin... Bueno, maintxu goiteko? Ari, berriro. Eskua utxik, barru sartzen dugu, dena. Eta orain, esan dugun bezala, hoi da, ondar magikoa, ez, xua, bueno, zertarako, jada, zapia egazen. Eskerrik asko. Salam aleikum! Aleikum salam! Iepa! Urrengo arte, maitia! Agur! Uehe! Ene, isiar, galanta egindu Txanek paperarekin eta zuarekin. Magia ikusgarriari da ikasten Sahara aldean, Bai, horixe? Nork esan du, Sahara esan duzue? Zibiton, hoize du, leku egokia gu eskutatzeko. Andereño marik purtzilori ditxe baino lehenago, bertara joango gaituk, eta kaktus baten atzen gordeko gaituk. Hoize, Sahara aldera goaz, Mirritatxi, Bito, baina zaudete meserez, baina zuek nola gaindituko duzue zera hori, azterketa hori. Saharan ez dago kaktusik, kontxo? Aizu, oraindik ez altzarete ikasgaiak errepasatzen hasi. Bai, ni erabat prest nago, baina ganora gabe
pareja honekin ez jai dugu. Ojo, gu ez gara ganora gabekoak, Baina, badizu segertatzen den, arazo txiki badaukagu, Kultura generaleko kontu guzti horiek, dena bakizu, baita kultura sargentuarenak ere, Baina, azterketa egiteko garaia iristen denean, orduan txeazten zaizkigu kontu guztiek. Aitzakiak, Mirrita Txibiton, aitzakiak. Aitzakiak? Bai. Txibiton, hori orain okurtzea, Komuneko apeda hona ekartzea? Zaituk hemen kaketan hasiko ba? Ez da ematen duen bezainko koloa iso ebe idatzerin duen, gai guztiak hemen idatzita, horrela esterketa garaian dena kopiatzea dauka, jopelas, Einstein baino argiagoa! Mirri Txiribiton, hori trampa egitea, da, kontxo. Ikestakik zer, kopiatzea, esken batean zerra kopiatzea, zerra, zerbait imitatzea, ilusioa egitea, magia egitea bezala, artea, eta gu artista gaitu. Ez dago ongi ez, ezer kopiatzea, ez inori imitatzea. Izi, iso. Gu badakigu, zer egin behar deun, eta zer ez dugun egin behar. Hoxe faltako litzateke ba. Agur. Ei, Ritzi, Kontxo, gaur txintxo ibili. Zutera, baina zer esan diztu? Ei, Arratxaldeon. Zutera, mesedez, begiatzen bat jende. Zutera. Ritzi, demontre, zer esan dizut? Hona etorri aurretik, zer esan dizut? Honetatik esan kranto! Bai. Txistera kontatzeko! Ba, ez ez. Guztiz kontrakoa, txisteak ez botatzeko. Aha! Txisteak kontatzeko, ez da? Klasikoen mutil bat eta eta gero oso naiz, Ritzi. Algararen erregea zea. Algararen erregea zarela. Algararen erregea zarela. Gergarako erregea naizela, ez da? Hau zanda. Ostezare, ai, barkatu. Ritzi, zuk, beti txistea kontatzen. Ez dakizu beste ezer egiten, Txiste aparte zer egiten duzu? Imitazioak egiten ditut. Imitazioak? Dira sozinisten? Ba, ez... Nahi duzu? Imitazio bat? Imitazio bat? Ba, tira. Bai, egin imitazio bat, ea denon artean asmatzen bat dugun. Ados? Zekiz garate? Ea, pentsa zerbait edo norbait, eta gero denok asmatuko dugun zer den. Zekiz garat, gaintzatuko dait. Gadokat. Kat. Bat. Bi. Eta iru. Zer da? Zer da? Txon. Egin berriz, egin berriz. Berriz? Egin jaitzi zenutik! Egin berriz, mesede. Gatak ez eta iru. Nor da? Nor da? Ba ez dakit, nor da? Txiribiton? Baina nola Txiribiton? Baina, Ritzi, zu ez duzu ezer egin. Horregatik, Txiribitonek ez du egiten. Oso da nahiz, oso da, Hori trampa hutsa izan da. Hora? Trampa hutsa izan dela. Zer? Utzi pake. Zergatik, ez duzu beste gauza egiten. Beste gauza? Adibidez, badaukat. Animali bat. Hora? Animali bat. Hora? Animali bat.
Anik alegat? Bai, mesedez egin zerbait. Pentsatu gehiarte. Pentsa. Nik alegat. Badokat. Esan. Kat, Bat, gi, bi, eta hiru. Oso horreza da, Ez pentsa! Txon. Egin berriro, Ritz, egin berriro. Zer da? Ez. Nola, txon. Egin berriz. Zer da? Behi bat. Hau da behi bat. Ez. Txoi. Ez bada behi bat, zer da ba orduan? Zezengat. Zezen bat. Osona! Trampa hautsa, berriz. Osona naiz. Aizu, zergatik adibidez orain, ez duzu txori abeslari bat egiten. Hala? Txori abeslari bat. Hala? Txori abeslari bat. Zer? Txori bat. Txorigat, Txori bat, oso polita, txori bat. No! Oso zaila da. Oso zaila? Oso zaila. Hala ere, zuk egin dezakezu, ez da? Ja, egin garet. Ba, pentsa. Pentsatu garet. Orain zin garet. Guazen bat. Bat, bi, tira. Txori bat. Txon. Komenta bat. Txori bat, egin berriz. Entzun diezu, hau katu bat da. Ez. Hau katu bat da. Txoria. Katua. Txoria. Katua. Txoria. Ea, txon pizka bat. Ea, nun dago txoria? Txoria. Nun dago txoria? Katuaren zagelean. Jan egin du. Oso txarra. Ritzi, ni banoa. Nola? Banoala. Nola? Banoala, txon pizka bat. Ez. Ei, zergatik eduzu zerbait berezi egiten? Zergatik berezi egiten, Aiga daukat. Zer egin duzu orain? Orain ingo dit, zaienetan zaiena. Zaienetan zaiena. Eta zer da zaienetan zaiena? Zu, ingidatuko zaitut. Ni? Ni? Imitatuko nauzula? Ba, egin. Ea nola egin du. Tira bat. Gat. Bat. Gi. Bi. Eta hiru. Zer edozun nik esatea? Edo zer gauza. Venga, tira. Hala, tira. Ritzi. Baina nola egin duzu? Oso ona. Ritzi, izugarria da. Hau, zorginkeria hutsa da. Artea da mutil. Eta nola egin duzu hau? Nire hautsarekin. Nola egin duzu hau? Zuen bizka bat, hau ez da nire hautsa. Txiste bat. Nire hautsa aldatu. Txon. Eman nire hautsa. Ez, horren gedera nire hautsa izango da. Ez bueltatu nire hautsa, mesede Ritzi. Nire hautsa horrela da. Guazen rulotea, eta hor konponduko dugu. Txiste bat. Ritzi, agur. Agur. Ritzi, mesede, nire hautsa. Txiste bat. Hezkuntza saileko andereñoa heltzea egon behar du. Ba, irrikitan nago, azterketa hori noiz hasiko. Matematika, geografia, atzerriko hizkuntza, euskal literatura, Ara, Mirrita Txiribiton, Euskal Herriko, Pitagoras eta Salomon. Aizue, oso lasa ikusten zaituztet, ez? Bai. Horitzen zarete gaurko azterketaz, noski? Bai. Ta?
Ala, guidauz. Baina zuen sudur gorriak defendatu behar dituzue, Ala, guidauz. Ez duzue kopiatzeko asmoa izango, kendu hori burutik, Ala, guidauz. Aizu. Zerrautzez betetako zuen buru horietan biurrikerierin bat bada amazu ez, da? Opelantz, hain tipo argia, burutxua, askarra, amaikaldiz izan diegutu hainik ez duk ulertu. Alea, kuidao! Beraz, zaudeten egoeran egonda, eta hori nahi duzue, aia kuidao sabestu? Tira ba, hor konpon, aia kuidao! Ideia ona mutilak, hartaka azterketara pozik joango zarete. Daritzen gara goxokiak arten, Komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen, denak galduta ere eskarak eskatzen. Zein da gure leloa? Burua maituta eskolara buelta, Gure kalbarioak askenik estuta, baina ezin egon bat beti ozpinduta. Zein da gure leloa? Behar dugu ia egunero, Jaboia begietan sartzen zaigu gero, baina gure negarrik ez inork espero. Zein da gure leloa? Katarroa rapatu muki eta guzti, Doministikua egin taurrekua busti, edukazioneko gauza ez dirudi. Zein da gure leloa? Non sartu dira Txirrimir eta Txiribiton? Joan egin aldira? Non ezkutatu ote dira? Albiste bat eman behar nien eta jakin nahi alduzu ze hain albiste? Oraintxe bertan, jakin dut. Iziar. Urrupin zapalduko nauzu? Barkatu, pinpinela derra, baina, zea, Txirrimirri eta Txiribitoni notizia garrantzitsu bat eman behar diet, ikusi aldituzu. Hori jakin nahi nukenik, non dauden, notizi hori ez da ba izango... Bai eta bai. Azterketa egin behar dien andereñoa heldu da. Baina etzazu horrela esan, andereño bada ez kokodriloa. Lagun gisa joak, ase trantzea pasatuko duten. Tira, zu beraiek baino urduriago zaude, gaina ez alduzu lehen esan azterketa egin ostean, aste santutako oporretara joango garela. Mala saitu, tira, Txirrimir eta Txiribitonen bila joango gara, mantala jarri eta eskolara bidaltzeko. Guazen.
Kontuz, Andereño. Barkatu. Bihurrian kasartza ederra egin duk orain ere, Ongi etorri, Andereño, dotore, eder eta oro jakituna. Ongi etorri, gure eskola txikira. Argitu gaitzazu zure jakituriarekin. Zaudete zuen lekuetan, mesedez. Beno, isiltasun pixka bat, mesedez. Nere Aipurdi Zabal Andereñoa naiz? Txiribiton, Ipurdi Zabalide familiakoa. Argizot. Nahikoa da! Bigarren aburua hundi. Nahikoa da berriz ere? Amaitu dira probak. Hezkuntza sailak bidali nau kultura azterketa egitera. Laster jakingo dugu, ea zuen sudurrak eramateko eskubidea duzuen, edo ez? Andereño. Zer mirri? Andereño. Zer mirri? Andereño, Andereño, Andereño. Zer mirri? Eixo hemen oker badago, Joker? Txirrek ez dauka xur gorririk. Orduan, zer? Azterketa gainditzen ez badu, zer egingo diogu. Pelarriak moiztu! Arrazoi duzu, mirri. Beti. Asmatzen ez badu, asto belarriak eraman beharko ditu, Gizajoak. Ba hori ez da gertatuko, hortarako suspenditu egin beharko nukelako. Eta hori ezinezkoa da. Ni, Mirri eta Txirbiton, zuen ondoan, zera naiz, filosofo hutsa, ikasle brillantea baino hobeagoa. Ondo, Txirri, ondo. Eta zuek adi, ondo pentsatu erantzunak. Bestela sudurrik gabe penagarri egongo zarete. Hori, katastrofe itxugarria izango litzateke. Katastrofea, ez? Hekatombea, hekatombea, Mesedez. Alare izango luke bere alderdiona, Egon zaitez, Mirri. Txirriren puskar mortaloiek ezen dituzke usaituko bintzat. Azterketa hasi baino lehen. Ohar pare bat. Debekatua dago. Kopiatzean. Debekatua dago. Txuletak ateratzean. Eta debekatua dago. Paperezko hegazkinak erabiltzea! Lehenago esatea besterik ezen nuen, lehenago esatea, gu beti hobeitzako pronto gaude, Nahikoa. Noiz egingo diguzu lehenengo galdera, Andereño Ipurdi Zabal? Noiz egingo duzu aurreneko galdena, Ipurdi gizen Andereño? Ia ba, hartu papera eta arkatzak, mesedez? Eta hemen doa lehenengo galdera. Adi, non dago Donostiako Igeldo mendia? Donostiako Igeldo mendia? Andereño, badakit. Zein berri? Donostiako Igeldo mendia Bilbond dago, Bilbond. Bilbon? Bilbond. Lehenago Bilbon esaten zen, baina James Bonden filmea itzutenekin Bilbond esaten da. Mirri, gaizki, oso gaizki. Bilbo mundu guztia badaki, xapaburuz beteta dago, txalburuz beteta, eta hon, txalburuak, hola, gero igel bihurtzen dira, eta igel mordoa, igelen mendia, igeldo. Baina hori ez da erantzun zuzena, ez da? Zero, borobila, biontzat. Txirri, zein da erantzun zuzena? Donostiako Igeldo mendia Donostian dago. Igeldo, Donostian, Igeldoko igelak, igel euskaldunak. Boing, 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 boing. Oso ondo, Txirri, bost pusterri zuretzat. Baina, goazen bigarren galderarekin.
zenbat dira bi gehi bi? Txiribiton. Baldakit erantzuna? Lasai, txiribitonek txuleta dauka, txiribitonek txuleta dauka. Txuleta eskal. Ba, bolio txuleta hori ez diagu behar, horrekin txekalkula ingo diagu ba. Denbora! Txiribiton! Debekatua dago, gelan jatea. 0 bat zuretzat. Bi eta... Birri, Bai. zenbat dira bi gehi bi? Ba, bi eta bi... Noski, gauza garbi, hemen iritzia daude, noski, mundu guztia ez baita akordioan jarrita, baina, eta gero, egualdiak ere ikusi handi esaten du, eguaixak egiten du, niparrek aldekoa den, baina, mira, gehien bat horrela oroar hartuta eta generalidea kontutan hartuta, esango nuke, bi gehi bi, gora saldi bi! Oso gaizki, 0 kara 0, 0! Mirri, txirri mesedez, zein da erantzuna? Bi gehi bi, lau, sardina bakalau! Oso ondo, txirri, horrela jarraitu ezkero, urrezko diploma lortuko duzu. Bai, urrezko diploma lortuko du. Eta gure taxer. Oso galdera saia jarri dituzu, baina oso galdera saiako ez dago eskubiderik horrela ezin da esterketa egin. Pelai? Zer dio txiribitonek? Dio, zera, test kultural honen maila jetxi nahi du, zera, galdera erreza egiteko, janari kontutako zera galdera egiteko. Eguneroko bizitzako kontu, Bueno, egia da, arrazoi du, gastronomia ere kultura da, ez da? Beno, gastronomiari buruz galderatxo bat jarriko diet. Ea ba, non sortzen dira txipiroia? Txipiroia. Nik. Eon. Txiribiton, erantzun. Lapikoan, tio! Lapikoan, ibai, lapiko ondo basurde alena! Txiribiton, oso gaizki berriz ere, 0 bat zuretzat. Hande dino ipurdigorri, neuk esango dut. Mirri. Mira, hau badakita argi gaina. Txipiroiak, zera sortzen dira, txipirondo izena duten zuaitz batzuetan. Oso bai, fruto hona dira, udaberri aldera ateratzen dira, eta txintxilik egoten dira, hasieran berde daudenean, berde xamarre egoten dira, eta gero, heltzen diranean, helduak egoten dira. Eta osoak dira, gustatzen zaiona entzat. Eta zera, daukate, barruan txustarra partian tinta, eta horrekin boligrafoetako tinta egiten da. Oso bikain. Bikain? Olako kalabaza emango dizuzuri, Txirri, esedez, emaidazu erantzuna. Txipiroiak non sortzen diren? Txipiroiak itxasoan sortzen dira, bizi diren leku berdinean, han bizi dira zoriontzu, balekin, olagarruekin, bisigoekin, karramarroekin, itxasoan, Eta bezalako sabiroiekin ere bai. Txirri, oso ondo. Aixa gainditu duzu azterketa. Zatoz, mesedez. Hemen duzu, Txirri jauna, zure diploma. Mila esker, Anderino. 2000 esker. 1884 milioi esker, Anderino. Geuria data, diploma. Mirri eta Txiribiton, itzuli mesedez diploma? Ez, da pentsatu ere. Domezetz! Argi, hori arroki dago gure joian.
Azterketa honek ez du balio. Nola ez duela balio? Galdera gaizki planteatuta zeuden. Bizkortasuna eskatu berra, asarri biltzea. Entzazu beste modu batean. Entzazu, galdera, zail bat, dakizun galdera izailena, eta ean nork erantzuten duen, askarren. Eta horrentzat, diploma. Bueno, ez dakite bidezkoa den, baina... Zer deritzozu, Txirri? Niretzat ez di inongo axolik. Nik hauek baino, hauek handitzeko, kaiku hauek handitzeko ez daukat inongo arazorik. Beno ba, adi, eseri zuen lekuetan mesedez, eta adi, azkar eta lehenak erantzuten duenak, diploma eramango du, eta besteak, asto belarriak, galdera formula bat izango da. Formula? Formula bat? Ander Vilariño, formula 3. Formula izango da. Zein da? Uraren formula? Dañi Porterre. Erantzuten du? Begira, uraren formula, ura osatzen dute pitrogenoak eta toxigenoak. Bai, eta pitrogenoak irabazi dio bita bat toxigenoak. Osondo, erantzun zuzena izan da! Andereño eta nirekin zer gertatuko da? Bueno, ba, Txirri, tratua da. Eta esan dugun bezalaxe, azkarrenak eta lehen erantzuten zuenak diploma. Eta azkenok... Asto belarrion! Ai, Txirri, gaixua! Iretzako abesti polit bat. Astoaren abia da, astoaren abia da, asto. Victoria, Victoria, aguardantzat doktoria, Victoria, Victoria, aguardantzat doktoria, Victoria, Victoria, aguardantzat doktoria, Victoria, Victoria, aguardantzat doktoria, Victoria, Victoria. Mir eta Txiribiton ikusi aldituzue. Txirri gizajoa. Egia esan, ederki humilatu dute, Eta merezi ere pixka bat merezi zuen, izan ere arroputz ibili da eta andereñoari pelota egiten eta nik ustez lezioa ederki ikasi duela. Eta gainera ezin dugu hola utzi, asto belarriekin bihar arte edo datorren astera arte edo maritxuka joira arte, ezin dugu hola utzi ez da. Dena den, altzaporruri etzaizki olako liskerrak eta trakeskeria gustatzen, eta honezkero adiskidetuko ziren. Eta adiskidetu badira, nik altzaporruri gustora dei egingo nioke ba, Egingo aldiogu denok dei. Tira, altzaporru! Gaixo, altzaporru! Ongi altzara! Bai, altzaporru datorren astean nora joan behar dugu. Lagunak datorren astean Gasteizagoaz. Bertan izango gaituzue, ondo izan bitartean, ordurate, muixo handi bat. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna.
Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapeldu.